61 urte dituela Hero to Live edo Daga hegalarien etxea bezalako filmen zuzendariak bere gidoien neurrikoa den korapiloa askatu beharrean dago. Egunkari batek argitaratutakoa ustekabeko itzulipurdia izan da. Txinako zuzendari ezagunenetakoak 7 seme-alaba dauzka. Polemika guzti hau garesti ordaindu dezake Jang Imou zuzendari ezagunak 16 milioi euroko izuna jaso dezake. Aukera hori aztertzen ari da gobernuak gogoratu Txinan seme-alaba bakarraren politika gai bereziki minbera dela. Gizon honen ustez txinatarrek onartu ezin dezaketen albistea da. 7 seme-alaba dauzka, asko da hori, haze suertea diozku ironia emakume honek. Beste honen ustez, Zhang oso aberatsa da eta 7 ez dira arazo berarentzat. Izan ere Oscar sarietarako izendatzea lortu duen txinatar bakarra izanagatik, Zhangek ez du legea saiesterik, baina baliteke bere aberastasunak eta konexioek laguntzea. Horrelako salbuespenekin naskaturik, Txinan kasua bolo-bolo dabil azken orduetan interneten. Joko Olimpikoen irekiera ekitaldiko zuzendariaren kasua nola amaitzen den ikusteko dagoela, seme-alaba bakarraren politikak eztabaidagai izaten jarraituko du. 40 urtean biztanleria murrizteko tresna izan da, baina ordainetan drama anonimo askoren iturburu izan da. Gainera orain, Txina gehiegi sartzen ari dela eta legea malgutu behar delakoan daude gero eta gehiago.